garren domekia ospatzen dugu, eta gaur entzungu dugun evangelioa pasaren domekakoarekin lotura handia deko. Pasaren domekakoan ikusi gendun nolakoa izan behar da gure bizitza. Nola bizi behar dugu. Eta gaur ikusten dugu gure bizitzara eroan behar dugule. Giuri tokaten jaku munduaren gatza izatea eta argia. Baina askotan, pentsatzen dugu hemen, adibidez, lurra esaten txo. Baina lurra ez da hitze, borobilena. Borobilena da gatz izan behar garala. Eta gatzez, lurra planeta modun, gure gizartean ez, eta guri dagokigu hau eroatea eta hau bizitzea. Eta horretarako gatz izatea da munduan egotie eta zapore emotie. Zaporez aparte, guri dagokigu mundua zabaltzea barri ona. Eta barri ona zabaltzerakoan ikusten dugu geuri nori tokaten jaku hau bizitzea. Eta gu jarraitu behar dugu ibilbidea. Jangoikoaren ibilbidea. Gatza izatea. Ez dago esan nahi leku guztietan eta era guztietan egin behar dugulez. Geuri dagokigu bizitzea eta sakontzea. Eta gatzaz bagara zer da? Bagarazoa da geure burua ikusi behar dugule, ez bestien burua. Geuri dagokigu bakarrik geure bizitza ikustea eta epaitzera. Bai, epaitzera. Geurie, ez bestiena. Bestiek berak esaten dagoan moduan, jangoikoak esaten dagoan moduan, jangoikoagaz ikusiko dabe. Eta horri be, munduaren argia izan behar gara. Pasaren egunean ospaten duen kandelaren eguna, kandelario. Munduaren argia izan behar garala, eta argia izateko geure bizitzan dauzan iluntasunak argitu behar dugu. Baina iluntasunak argitzeko behitxu behar dugu gauzabi. Alde batetik, lehenengo irakurgaian esaten dagoan moduan, argia eta karidadea lotute daoz. Baina argia eta karidadea lotute daoz erakusteko jangoikoaren jarraitzaileok gu aragitzen dugula karidadearen bidez. Baina horretaz aparte, ikusi behar dugu eta pentsau behar dugu be, fede barik ez goazela inora. Edo nok egin dezake aragitzea, maitasunaren aragitzea. Baina fedea da gure pisue, guk handik azteko. Fedea izaten da arkaitz moduan, arri moduan, eta handik gora egoteko eta izateko. Eta horrezegatik, Korintiok esaten dagoen moduan, geuk ezin dugule gauza alde batera utzi edo beztertu gure lagun urkoa, gure gustokoa ez bada. Guri hori da ikusi, gure batasunarekin adierazten dugu jangoikoaren argia dela. Bestela ezin dugu pentseu gu argiak izango dagoela. Gure gatazkaren barrun, azten bagara egiten, gu ez dugu ezertarako balio kristau moduan. Zaindu familia hau jauna zure betiko maitasunez. Eta geure esperantzaren oinarri bakarra zure grazia zerutarra dan eskero, hartu gaizuz beti zure babespean. Otosa hau azten da, jaunak deuskun baldintzarik bagako maitasuna erakutsiz. Guk geure bizitzetan bizi ahal izango dugu. Horregatik berba egiten deusku bitxaropene, zeruko graziaren bermatzeko. Hori da, jaunari lotzen gatzako zan itxaropena. Zeruaren grazia, gutako bakotxagaz egongo dana, eta jaunaren babesa indartuko deuskuna. Otoitzak aitatzen dagoan indarte horrek jangoikoaren laguntza izango dugu, zailtasunen aurrean, baino ez dago esan nahi, beste gauzarik, laguntza egiko dugula. Edo bestera batera aurre egin ahal izateko, zerura begire oina lurrean eta eskoak obrara. Gure jauna, gorputzeko malkaltasunean guri eusteko egin dozu zogi ardauak, egizuz guretzat betiko biziaren sakramentu ere. Otoitzonek kreazio gure berrespenaren simbolo eta zeinu eraginkorra dala erakusten duzku. Zer esain da horrek? Zorkuntzan bertan aurkitzen garala gure olesirako erremedioa. Zorkuntzan bertan ugi eta ardaua agertzen direla. Gure salvamenerako bidea erakusten duzkoenak. Hau da, munduan bihurtea. Zerbait korapilatxoa da. Baina aldi berean
Jaungoikoaren ekintzak ogi eta ardaua bere semearen gorpuzitador bihurtu ditu, eta gurekin gauza bera egiteko eskatzen dutzagu. Kristok bezala jaungoikoaren egintza, gure bizitzetan ematen ditzi dezagun, jaungoikoen irudi hori izan gaitezan munduan, eta az gaitezan hemen betiko bizitza eragiten. Munduan diren guztiak zeuk egiten dizuzu, denboraren aldiak zeuk ezarri gitzakia jarriz zeuri irudiko egin duzu. Gauza guztiak beraren esku itxi dituzu. Zeuk egindako guztien nagusi izan dadin, zeuri izenean eta zure egintza miragarrietan beti zeuk goratu zaizan, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Urtean zeharreko 5. prefazioa domekakoa, zorkuntzaren mirariak. Jaunaren aurkezpenaren ondorengo domeka, nik uste dut domeka egokia dela. Eta batez be, ohiko denborari ateak edegiten dizkuzuna. Eta prefazio negazek ikusten dugu. Gizateriaren salbamenako dana gertatzen dan leku hori. Ordu horretan handik ikusi behar dugu gure bizitza, handi mugidu geu be. Jaungoikoaren benetako irudiaren azten eta bizten jarraitu alizateko. Prefazioak argi eta garbi uzten duzku, kreazioaren jainkoa gareala. Gu nitokatzen dugu jabotea kreazioa. Eta han, kreazioan berton jaungoikoa ikusten dugu, eta horrela, jaungoikoaren goraipetzen dugu gure eguneroko gauza txikietan be. Eta igoera bakotzean gure bizitza jainko eten bako goraipatzea dela ikusten dugu. Jainko, ogi eta kaliza berean guk parte hartzea nahi izan dozu. Egizu Kristogaz gorputz berean bat eginik, mondigula pozik betiko frutu ugari munduaren salbazionerako. Eukaristia bukatzean, otoitzak gogoratzen duzku barriro be, ogi eta kali berearen partaide izan gareala. Kristoren berena, eta emontzen jakun batasun horrek jarraipena izan behar dau gure egunerokoan. Frutuak eman behar ditugu bakotzak bere garaian, eta bere goeran, 100 beste batzuk, 60 beste batzuk 30. Berdintxo, momentuak importantena da izatea eta emotea. Frutuak emon behar dugu. Munduan argi izatera deituak izan diran jaungoikoaren semeak erakusteko, edo semea salabak erakusteko eta bizitzeko. Onaino llegatu bazara, badakizu dator pasaden astean ez neban egin bideorik, ez neukan astirik egiteko, eta ondo ez egiteko, edo nire egune, edo bientzat nigu dodan moduan ez egiteko, pentsa neban ez egitea. Zainatuko naz egiten, eta ezke egitzen zuek ikusteko. Aste hona izan.